Ona etortu ziren bombardeetan aeroplano, natu alda moruan. Da hemen egon zen, konpainia bat asturianuek zubizek eta dinamiki esatu debotateko reketek eta paso este izan zubizek euren kamiekin detreztiekin. Da, egun baten frontoera bota bizan hiru lobomba, da asturianu pelotan ibilik hiru lau izin da beste batzuk eri duen. Zemat ez dakile ziren, baina hiru lau esata bizan, horreko denboretan, mutiku esata biena bakarrik. Da, orduan gu haiketan ibili gainen zerien, San Frantziskun podak eken. Da, etxera etorteko orduan, esoskuen monjak, ez etorteko etxera. Zegaitek, ezin dugu bezkeize preparot eta ezin hasiko. Laster entzuko zu. Kampu Santun bota bien garrafada bat. Da, orduan esoskuen monjak, zelan, duregon egon uzienak, reketiek karzelan, hilabi zela. Da gureitek, preguntutzen da, danak hileitio bedai, danak, bat ez da bitxik izirik. Orduan fulano bai, danak. Da, aitea zezan negarrez, beren lagun handiz ezalako. Politik gehiagik inorrezale bihar.